bukatu zaio gaur Izaskuneri bizitza Txakurbeltz batek egin dio bere hanketara txiztu Zein biolina joz eta astinduz maraka Musikarian ahaztuta nolako abestika Kantatzen ari gara gu Inork ez dezan hartu lo Den-denak begira dauzkagu Ai ama zenbat mozo Lo, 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 lo Lo, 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 lo Lo, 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 lo Lo, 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 lo Ai ama zenbat mozo Lo, lo, lo Otxetalutx, paiazoak gara Lotx, ondo agertzen naiz. Bai, oso guapo. Prest, 3, 2, 1, zuzenean! Kaixo ikusetxuleok, ongi etorri teleinformatibo bikainonetara. Hemen gaude, atarraldean istripu oso larri bat gertatu. Mostu! Baina, potx, serio jarri, ematen duetzela profesionala, paperean sartu behar zara. Zabizaun niondoari naiz eskua nekatzen. Bai, Lotx, zu horrondo. Venga, goitik hasiko gara, bale? Kontzentratu zaitezte. Xabizaun super urduri nago. Begira, potx, papelak aldatuko ditugu. Ados. Ikusi eta ikasi. Denbora asko galdu gabe. Prest, 3, 2, 1, zuzenean! Hello, good morning, here Lotx with you, everybody. Today in Teleinformatibo segunetara, Sestao has a big población. Mostu. Lotx, baina ze hizkuntza da hori? English, bit English. Bini, baina nik hori ez daki. Baina ondarrutarrez bai, eta antzerakoa da. Baina, Lotx, gure ikusentzuleak euskaldunak dira, euskaldunak! Baina zertan zabiltzate? Bira nerea, hauek zuzentzea munduko gauzarik zailena da. Nerea, erreportari izateko prestatzen ari gara. Bai, telebista saio bat egiteko asmoa dugu. Bai, telebista saio bat egin nahi duzuela? Baina etzarete konturatzen telebista saio baten gaudela? Ze saio? Ai, ene, Potx eta Lotxen saioa! Egia! Tira, gainera saioari hasiera eman behar diogu, Xabizaun, esaidazu aste honetan hauek baino talentu gehiagoko norbait ekarri duguzula. Zalantzari gabe nere gaur artista aparta dakarkizuet. Ikusi. Kaixo, Xabizaleok! Esaten dute artistek mundua beste ikuspegi batetik begiratu behar dutela. Eta horretan nahi naiz ni. Baina, agian ni baino hobeto azalduko digu gaurko artistak. Ezagutu nahi? Goazen! Kaixo, Nora, zer zaude? Gaurkoan hemen aurkitzen gara, zein da zure abilezia? Teletara igotzia. Tela hauetan igotzen zara? Goraino? Bai, Zenbat urte dituzu, hasteko? 8. 8. Eta zenbatekin hasi zinen ba? 8. Beraz, oraintxe hasi zara? Bai. Eta ja goraino igotzen zara? Bai. Bai? Entrenamenduari dagokionez? Astero zenbatetan entrenatzen duzu? Astean behin etortzen. Astean behin etortzen zara lagunekin? Bai. Ona entrenatzera, oso ondo. Eta galderatxo bat, ni lehen saiatu naiz, zu etorri aurretik apurtxo bat, bertara igotzen, baina ikusi dut indar asko behar dela eta ezin izan dut. Zenbat metro edukiko ditu honek? 7 metro, ausardia behar da, bertara igotzeko, bertigorik ez duzu. Ez. Eta denbora honetan entrenatzen egon zarena, ez zara inoiz erori? Ez. Inoiz? Inoiz. Eta istripurik ere ez duzu izan? Ez. Abila zara, beraz, ez? Nora, iritsi da momentua. Zertarako? Zure abilezia erakusteko. Erakutsiko didazu? Bai. Bai, prest? Bai. Guazen, ea. Hanka hortik. Eta zigo bertzara, goraino? Bai. Goraino? Ze buelta gehiago? Bai. Seguru? Seguro. Ea. Oso ondo. Zoraitzera egin behar duzu, ba? Bera. Bera! Opa! Oso ondo. Probatu dezaken nik? Bai. Bai? Iopa! Ea, nola sartu behar dut, Nora? Horrela. Hortik. Hemendik? Bai. Ikabizten dute. Sartu dut. Ere izkamazutako.
Gaurkoan nora gurekin, gure artista, oso ondo egin duzu. Eskerrik asko etortzeagatik, gurekin izateagatik. Eta selfie bat etarako dugu, mesedez, bai? Venga. Esan agur ni lagunei. Agur, eskorrela. Iepa! Aizue, lehen esan duzue telebista saio bat nahi zenutela, eta ez zaudete pozik gurearekin, ala? Gu, noski, Botx eta Lotxen telebista saioa da munduko politena. Bai, eta oso pozik gauden, kontua da, Gabonetan Olentzerori eta Mari Domingiri eskatu genera gure desioa zela telebista barrutik ezagutzea. Bai, agian baliteke gaurkoan zuen desirak egia bilakatzea. Zuk uste Nerea? Bai, Botx, pasatu gailu magikoa. Ai, noski, hemen dago, hartu. Ate magikoa irekita, segi eta mugitu ipurdi magikoiek. Uepa! Ipurdi magikoak eta pusker magikoak. Botx, orain ez da momentua pusker magikoentzako. Ai, Aizue, gogoratu nire oroigarri magikoa. bai, Nerea, agur. Agur! Zar daiteke. Bai. Bai. Ai, Botx, ez gara sartzen biak. Lotx ez gara sartzen. Botx, Zer? pasatzeko lehenengo gazteena. Gazten, ados? Venga, ados, guazen. Ni naiz gazteena. Ni naiz gazteena. Zenbat urte dituzu? Ditut. Bueno, orduan, bai, ados. Ni pasatuko naiz. Lotx zego horra! Badakizu non gauden? Bai, kalean. Lotx, ez kalean ez gaude, kalean. Hori esan dut, kalean. Ez Lotx, kalean gaude. Hori kalean. Ez Lotx, hau ez da benetako kalea, hau gezurretazkoa da. Telebistako plato bat da. Benetan. Benetan! Hau bai leku magikoa. Bai, horixe. Barrura. Noski, guazen. Euskal Telebistan jende pila batek egiten du lan. Eta harrerakoak behintzat oso jatorrak dira. Hau EITB da, eta bertan sortzen da telebistaren magia. Egunon, Lotx! Eixo, Botx. Ondo jaiki gara? Oso ondo zu? Eta zer desberdina den, pantailatik ikusten dena eta bertatik bertara ikusten duguna. Eta handia bestaldera. Bestalde, horrela. Gero liraina agertzeko arropa arduradunak daude, makilatzaileak eta beste hainbat jente. Lotx, ate bat zabalikako. Lotx, zinta gogor. Ara. Kaixo, handitan nahi dugu zuek bezalakoak izan. Bai, aurkezleak. Seguro zaudete? Ez bai, momentuz bai. Guk ere ikasiko nuke gustora zu horria jantzi eta... Ze piropo direne. Ez du beti egia esaten, Ez du beti egia esaten. Horregatik daukatzu urraina mundia. Horrein zuzenean hasiko gara. Geratu nahi baduzue? Geratu? Hasiko duzue? Agur, potzitalo. Mil esker, Eskerrik asko. Agur, Bete, Lotx, ze jatorrak maialen eta Xavier. Bai. Oi, lo zentzuten da? Zarata magiko. Joan, bide gurutzea! Guazen! Hortik! Zitzaros! Ez dugu hartu nerearen zako paria. Ez! Zertuko dugu. Epa ez dakit, igual, hause hartu genezak. Ez, hau! Begira! Bale, guazen! Azkar, boa! Aizu izaskun, boa hori nerearen txatekarri dugu, ez zuretzako. Aizu, Lotx, nerea supergaztea eta superliraina da, ez du behar. Bai, askun ilusio egiten zion eta nik oparitu diot. Baina opariak ez dira oparitzen nerea. Arrazia daukazu. Baina lagunekin gauzak partekatu behar dira, ezta? Horra arrazoia dauka, Botx! Tira, gaurko abenturei agur esateko unea iritsi da. Mila esker Botx eta Lotxen saioa ikustegatik. Eta nerea eta izaskunen saioa ere bai. Gogoratu urrengoan ere zita daukagula hementxe. Ai, Lotx, ze aurkezle ona den, Bai, oso ona, very well. Urrengo atalean gehiago bitartean, izan biurri eta eutxi goiari!
Aurrera joaten ausartu, ezin liteke bestelan. Mundu dena zeharkatuz, txori azkarrenen eran. Jakin nahi baldin baduzu, askatasunean zer dan. Besoak zabalitzazu, ta egin dezagunegan. Goazen gorago ekaitzak, arrap aurretik azpian. Tximista trumoi artetik, esperantzaren izpia. Atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre eguzkia. Etorkizunean dago, beti urrengo urratsa. Gero eta urrunago, beldurra eta zalantza. Nola hegazkinak uzten, duen zeruan lorratza. Bizitako oroitzapen, ederrena gugantatza. Goazen gorago ekaitzan, arrap aurretik azpian. Tximista trumoi artetik, esperantzaren izpia. Atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre